gehien gustatzen zaitena da eraikin berria eta eraikin honek ekarri dituen aldaketak. Espazio zabalak, irekiak, umen zirkulazio librea baimentzen dutela eta iruditzen zait metodologia berria eta hezkuntza eredu berriaren alde ikastolak egin duen apostua eraikin honek baimentzen duela. Gehien gustatzen zaiguna bere izaera kooperatiboa, auzolana barneratzen duen izaera bada, laguntza bat besteen arteko laguntza eta gero egin bat bertako langileek ematen duten konfiantza, etxen bezala sentidea aztegetu dena eta gertutasuna da langile guztien gertutasuna. Zaila egite zaite egia esan, gauz bat aipatzea, nik usten dut azkenen dela gauza txiki askoren batuketa bat ikastola. Baina bat aipatzekotan, adibidez nahi gustatzen zaitena da asko, dagoen euskal giroa. Euskal giro jator bat, eta gero netzako da miresgarria egia esan, gaina historia jakindata dena, ikastolak euskararen alde egiten duen lana. Azkenen hori da, netzako oso garrantzitsua. Orduan, hori alde batetik, eta beste alde batetik, aipatu nahiko nuke nik irudikatzen beti ikastola puzzle erraldoi bat bezala. Eta beti ikustet guk gehala bakoitza fitxa bat. Eta hor sartzen ditut denak, irakasleak, langileak, gurasoak, haurrak, eta eraikinak bai, azkenen dena dia gure parte. Eta orduan horrekin nik gustatzen zaitena da sentitza ikastolaren parte. Denak gehala, denak eraikitzen dugula eta denon artean egiten dugula puzzle erraldoi. Orduan aspektu horretikan ze hori gustatzen kontzeptu hori. Ikastolak eskaintzen duena da esperimentazio gune oso aproposa. Tresna ugariekin norbanakoen gaitasun horiek garatzeko. Naiz da taldean hezi eta taldean bizi iruditzen zait oso importantea dela hor bakoitzaren ezaugarriak kontutan edukitzea eta horretarako baliabide ugari daude ikastolan. Haintxe bertan nire bi semik daude haurrezkuntzan, da bertan garatzen ari da konfiantzaren pedagogia. Egia esan eredu honek azkenean egiten duena da umea erdigunea, jarri hezkuntzaren erdigunea. Irakasleen laguntzakin, bakoitza bere erritmora, indarguneak sustatu eta azkenean umearen autonomia eta konfiantza sustatzea. Eta gero bakoitza erritmoa pixka eta respetatuz umearen garapena sustatzea. Eta ez da bakarrik gai trinko batzuetan jakitun izatea baizik eta bere pertsona osotasunean ezitzea. Pertsona kritikoak, esku zabalak, irekiak, aldunduak eta solidarioak sortzea ikastolak. Nik usten dut oso garrantzitsua dela aurren lehenengo urte horiek, diala oso garrantzitsu, hortikan eraikitzen dute beraiek gero etorkizunean izango diana. Orduan etxekoaz eta beste faktore askoz aparte ikastolak nik uste daukala pixua handia eta paper garrantzitsua. Orduan nik uste beraien hezkuntzan bidelaguna dela, erabat. Eta gero baita ere denbora asko pasatzen dute hemen, eta pasadarko dute. Eta orduan ni ziur nago, nik eukieten bezala, eta horregatik ekartzen dut umeak ikastolara, nik gelditu zaitena ikastolan barrun, nik uste semea alabek eukiko dutela bai hemen eta bai hemen, azkenen ikastolaren zutabe hori txikitatikan sartu zaiena etorkizune eukiko dutela oso presente. Ikastola gertu, oso gertu sentitzen dut, eta nik uste lan handia egiten dela ikastolatik, ikastola eta familiaren arteko harreman hori oso estua izan dadin. Eta hori oso importantea da, aurrek ere konexio hori ikusteko. Nahi azkenen gertukoa iruditzen zaitez, konfiantza asko ematen dit, inguruak, langileak, zer guztiak ikastola ereduak behak baita pedagogikoki dauken eredua. Eta gero bere izaera konprometitua, ez bakarrik hezkuntzarekin, baizik eta balorekin. Azkenean gizarte honen azken arazoak eta ronkei aurrez horre begiratzen diena eta azkenen da proiektu eraikitzaile bat, solidarioa eta guraso ez dela, lasaitasunez. Ni egia esan, ekartzen dut umegonea lasaitasun guztiakin. Bakit eskunetan daudela, oso pozik guztitugu, eta alde hortatikan lasai. Gero gainea, ni ikasle bezala egon naiz lehenago, eta geroren guraso bezala. Eta ikusten dutena da, alde handia, evoluzio handia egon dela ikastolan. Onerako, aberastu indala usten dut. Eta gero hori gure garaitikan honea
nik ikusten duten aldaketa handia da, adibidez, gaur egun daukatela askeago diala, edo ez dakit nola esan. Oaingo pedagogi berri honek adibidez aldatu ditu gauza asko, eta nik ikusten dut, ume bakoitzari bi dauzkat, eta biak dira oso desberdinak, eta bakoitzari bere lekua ematen zaio hemen. Orduan, horrek esaten dit, bakoitzak bere barrundikan ateratzen duen hori, hemen daukala bere txokoa, bere lekua, eta bakoitza bilatu dula berea, eta alde hortatik ikusten dut, ikastola bide honotik handi joala. Galdera honi erantzutea oso zaila egiten zaidan, orduan pentsatu nuen beraiei galdetzea, ez? Nola sentitzen duzu ikastola. Eta erantzuna izan zen ondo. Emateo agian ez dela nahikoa, ez? Erantzun horrekin, baina nik uste ondo horrek esan nahi duela leku seguru bat bezala sentitzen dutela, beraiena den zerbait bezala sentitzen dutela, eta hori oso importantea da. Azkenean, etxean eta familian ez daudenean, ikastolan daude, denbora gehiena, eta beraiena den zerbait sentitzea eta zerbait positibo bezala ikustea ikastola oso importantea da. Beraiei oso gustora etortzen dena. Azkenen beraientzako da ikasteko toki bat, baina jolastoki bat ere bai, eta esperientzia berriak garatzeko toki bat, jolatzeko toki bat, eta mundua ezagutzeko toki bat. Azkenen, gero bai dauketen proiektuak, urtean zer proiektu ezberdinak egiten dituzte, eta gurasoen implikazioa eskatzen dute. Eta horrek ekartzen du beraiek ere arduradunak izatea, ardura bat pitzea. Eta, azkenen ikastola dauzken espazio banitzak eta irekiak, horrek ematen dien askatasuna, eskertu egiten dute, beraiek oso gustora etortzen dira, lasai biltzen dira, ikasten, jolasten, eta oso zerbitzu egin esan. Bigarren etxe bat bezala. Ze astelenetako pereza horiek gaindituta gero, etortzen dira oso pozik. Eta nik orduan ikusten ditut beraiek oso pozik, badakite irakaslean goxotasuna jasoko dutela, beraien lagunekin daude beti, lagun giro politxean, eta gero baita ere, pedagogi berriak ematen ditun elementu anitz hori denak dauzkatenak euskura, da privilegio bat iruditzen zait, dauzkate elementu guztiak beraien barrundik ateratzen zaiena lantzeko. Orduan, aspektu hortan, netzako privilegio bada, eta beraiek pozik, gu pozik.